Paula Laita jazdozko esperientzia jakin batean baten inguruan hitz egingo, bai? Aurkeztuko dozku eskuntza sisteman enkarguz, bas, soziolinguistika klusterrai eskatu izan jako, ba, eskuntza kurrikulunean txertatzeko, ba, oinarri batzuk zehazteko, ez da? Eta, ba, proiektu horren baitan, ba, bueno, hainbat irakurketa, bai, praktika honen azterketa, eta gero aditu eta aritu asko gaz bere, bai, ba, lanean dabiltza, bain zuzen be, gaur hemen egiten gabiltzan hori, bai, ja maila modu makroago batean, bai, burutuz, bai. Bueno, Paula Laita, ba, bai, soziolinguistika klusterreko ikertzailea da, eta eskuntzarloan euskara bizibritzeko proiektuetan lan egiten dago, bai. Zuzena joan azertan zabizan, bai. Ikastetxe publikoetan, hizkuntzen irakuskantzarako metodologia berritzaileak garatzen eta aplikatzen, bai? Eta, ba, bueno, ia, uste dute danak egon gara desiatzen, aber, ia zer remon dauen proiektu honek edo zertan zabiltzen, eta ikusteko bere bai, ia gaur goizan, ezta, agertu dizen gakoa, ba, ia presente dago zan lanketa guzti honetan, ezta, orduan, Paula? Jarri ez dakizu, pantaila osoan. Oraingoan bai, ikusi, eta aurkezpena, ez dago ikusi. Kalo, ui? Hemen desagartu da aurkezpena, ez bide horre. Hemen abartu beharko litzeak ez da? Eh? Ah, bai. Hasi lehen diapositiva. Hasi lehen diapositiva. Bai. Bueno, kaixo, guztioi. Bueno, ba, oso emankorra izan da gaurko goiza, esperientzia asko ezagutu ditugu edo eta ba, bueno, alegin asko, ez, egiten ari dira eta egin dira soziolinguistika hezkuntzan txertatzeko eta hor dena bateratzeko, ez, beharra ikusten da eta justo hortik abiatzen da gure proiektua, ez? Zerbait sistematizatua egonkorra garatzeko beharra ikusten da eta ikusi dugu gure lanketan eta bueno, hori da gure helburu nagusia edo abiatze puntua. Soziolinguistika kurrikulumean txertatzeko oinarriak, ez? Bueno, proiektu honetan hezkuntza sailarekin ari gara, aholkularitza Mondragon Unibertsitateko UESI fakultateak eramaten du. Praktika honen bilketan berritzegunen nagusiak, egin ditu alegin nagusiak, eta gero, iralek eta guemak ere hainbat ekarpen baliotsu egin dituzte, eta azterketa bibliografikoaren oinarria Abe liburutegiak eta EIMA katalogoak jarri dute. Proiektuaren markoa bi dokumentu hauek ez hartzen dute, hezkuntza legeak eta dekretuak. Hor, dokumentu hauetan hainbat aipamen ez, egiten dira, eta gure helburua da hori indartzea, ez? Horretan, ez, ba, lantzea eta modu sistematizatuan soziolinguistika kurrikulumean txertatzea. Gure helburu nagusia da, ez, kurrikulum osoaren baitan soziolinguistikaren irakaskuntza txertatzeko proposamen oso eta koherentea lantzea. Proiektuak bi fase ditu, aurten urtarrilan hasi gara lehenengo fasean, oinarriak definitzea izan da helburu nagusia, ez? Hor helburuak, landuko diren gaitasunak eta edukiak definitzea. Izan da gure helburua eta 25ean datorren urtean programa diseinatzea izango da gure helburua. Hor mailakatze edo ikas mailakako diseinuan arituko gara, egoera soziolinguistikoen araberako egokitzapenak hori ere landuko dugu, eta gauzapenerako urratzak definituko ditugu, ez? Hor, irakasleen prestakuntza, gurasoekin lanketa, hizkuntza proiektuetan nola txertatu, ez? Ba, hori dena gauzatzeko, ez? Ba, ze behar den horretan. Oain arte egindako lana.
Urtarrietik ona, batez ere datu bilketan aritu gara, bueno, hasteko kurrikulum dekretuen eta hizkuntza legearen azterketa egin da, gero aditu eta arituekin elkartu gara, ez? Hor 19 elkarrizketa sakon egin genitun, hemen zaudete batzuk. 23 galdetegi ireki ere jaso genitun eta bueno, oso emankorra izan zen datu bilketa. Eta hortik, ez? Guk orain aurkeztuko dugun proposamena, ez? Landu dugu. Horrez gain praktika honen eta erreferentzia bibliografikoen bilketa egin dugu hor Izaro Arrutik eta Sandra Prietok egindako lana edo lan horretatik abiatu ginen eta 140 erreferentzia berria edo bueno gehitu dugu edo gehitu diogu horri. Ez? Gero hezkuntza soziolinguistikoa tailerra euskal soziolinguistika jardunaldian, ez? Klusterrak antolatutako jardunaldian hor ere tailer bat egin genuen eta 47 parte hartzaileren ekarpenak jaso genitun. Elkarrizket, bueno, eztabaida hoiek oso emankorrak ere izan ziren, asko egon zineten ere bai. Horretan, eta gero kontrasterako mintegia egin zen pasaden astean Gasteizen, ez? Eta horre 35 pertsona egon ziren, adituak, arituak, ikasleak, hezkuntza sailako teknikariak eta hor kontraste lanaren bueno, hasiera edo izan genuen, ez? Gero jarraituko dugu fase horretan udazkenera arte edo abendura arte. Vale, landu dugun dokumentua zer da? Ez da kurrikulum bat, ez da soziolinguistika ikasteko materiala, ez da soziolinguistika irakasteko gida liburua, ez, irakasleentzat. Soziolinguistika hezkuntza kurrikulumean txertatzeko oinarrien proposamen bat da. Ez? Hor, gure helburua izan da, datu bilketan ateratako ekarpen guztiak bateratzea eta oinarri batzuk definitzea. Ez, EAEko hezkuntza sisteman aurre hezkuntzatik batxilergora arteko ibilbide horretan, ez, ba, soziolinguistika modu bateratu eta sistematikoan lantzeko kontuan hartu beharrekoak, ez, jasotzen dira dokumentu honetan. Vale, dokumentuaren egiturari dagokionez, ez, guk landu ditugu hiru, bueno, atal potolo, ez, zertarako, zer eta nola. Nola txertatu nahi dugun soziolinguistika kurrikulumean. Hor, bueno, falta da, ez, nortzuk. Ez, lehen aipatugu ikasleak, eragile moduan, hor, bueno, ekarpen bat izan da, ez, jasotako ekarpen bat, eta bueno, segurazki hor agertuko da. Zertarako horretan, ez, dauzkagu helburuak eta onurak, ez, ze lortu nahi dugun soziolinguistika kurrikulumean txertatzean eta onurak ze onura ekarriko liguke, ez? Datorren 10 urtetan soziolinguistika ondo txertatzen bada, ez? Kurrikulumean. Zer landu nahi dugun? Gaitasunak, jarrerak eta jakintzak, ez? Eta horre jakintzetan bueno, lau ataletan zalkatu ditugu ekarpenak. Eta gero nola? Nola irakatsi nahi dugu soziolinguistika, ez? Zen metodologia erabili nahi dugun. Bueno, orain joango naiz banan-banan agertu den horretan. Helburuei dagokienez, ez? Lehenengoa eta lehen agertu da, ez? Kontzientzia soziolinguistikoa zabaltzea, ez? Irakasleak ohartzea, ez? Dagoenaz eta gertatzen denaz. Autu linguistikoak egiteko eta haien, ez, autuen ondorioak ulertzeko eta horretaz konturatzeko, ez? Ze gertatzen da ni euskaraz egiten badut orain edo nire autua bada gazteleraz egitea, ba, hortaz horretan kontzientzia hartzea. Aneke aipatu den bezala, ez? Kontzientzia soziolinguistiko kritikoa, ez? Ba, horrekin lotuta. Euskara erabiltzeko aktibatzea, ez? Gaitasunetik harago erabilera sustatzea, ez?
argi dago erabilera sustatzeko gaitasuna ere sustatu behar da, ez? Osea, gaitasunik ez badugu euskaraz hitz egiteko, ba zaila edukiko dugu erabileran, ez? Euskal hiztun osoak sortzen laguntzea. Euskal hiztun osoak ahaldunduta, eta asertiboak, ez? Ikasleek euskarazko gaitasuna, euskaldun izatearen kontzientzia eta euskal kulturaren transmisioa jasotzen dutela bermatzea proposatzen da. Eta gaur egungo Euskal Herrian euskaraz bizitzeko hizkuntzaren dimentsio guztietan beharrezko baliabideak ikasleen eskura jartzea. Eta bukatzeko eleaniztasunean bizitzeko prestatzea, ez? Gaurko, bueno, gizartean, ez? Gure egoera soziolinguistikoa, ez? Kontuan hartuta, ba horretan behar diren baliabideak, ez? Ematea. Onurak. Ze onura, ez? Ekarriko liguke urrengo 10 urtetan. Ba, alde batetik elkar bizitza egokirako oinarriak jartzea, ez? Hizkuntza egoeraz jabetzeak, ez beste gizarte zoreka batzuk enpatiarako eta gatazken kudeaketarako baliabideak ematea, ez, ideia hori ere agertu zen, euskararen biziberritzeari ekarpena egitea, ez, haiek ikasleak eragileak dira, ez, euskararen biziberritzeko prozesuan, ez, eta hor haiek ere ekarpen bat deia, eta ongizate emozionalerako baliabideak eskuratzea, ez? Hor agertu zen ba estres linguistikoa, bizipen negatiboak, bazterketak, emozio horiek guztiak kudeatzeko, ez? Dakigun bezala hizkuntza bada gai sensible bat, ez? Eta bueno, horretan ere baliabideak ematea. Zer? Gaitasunak, jarrerak eta balioak eta jakintzak, ez? Gaitasunei buruz, egoera soziolinguistikoa interpretatzen, ez, edo interpretatzeko gaitasuna, ez, garatu nahi dugu ikerketa kualitatiboak, kuantitatiboak eta egiteko baliabideak eta ematea, hizkuntza autuak eta biografiak ulertzeko gaitasuna, ez, eman nahi diogu. Egoera kudeatzeko, ez? Hizkuntza gatazkak, hori lehen aipatutakoa, eta hausnarketarako, argudiaketarako eta eztabaidarako tresnak eman nahi dizkiegu. Eta gero jarrerak eta balioetan, errespetua agertu zen, hizkuntzak baloratzea, ez? Hizkuntza guztien balioa eta euskararen erabileraren alde eragitea, ez? Bueno, eta jakintzak, hor lau ataletan zalkatu genitun ekarpen guztiak, lehenengoan hizkuntza gizartean eta norberarengan, ez? Hor agertu zen hizkuntzen ezaugarriak eta gizakiengan zein gizartean duten lekua, soziolinguistikaren oinarrizko kontzeptuak, hizkuntzen galera eta biziberritze prozesuak, hizkuntza politikak eta plangintzaren oinarriak. Eta gero munduko hizkuntzak, ez? Hizkuntzen egoera eta bilakaera, hizkuntza ekologia eta euskara, ez? Munduko hizkuntzen artean. Osea, ze gure lekua zein den, ez? Eta gero euskararen bilakaera soziala, euskararen jatorria eta iraupena historian, euskara biziberritzeko aleginak eta euskararen azken hamarkadetako bilakaera soziolinguistikoa. Hau titularrak dira. Titular horien atzean, ez, azalpen luz eta trinkoa dago, baina bueno, gaur behintzat ona ekartzeko. Eta gero bukatzeko gure ingurune soziolinguistikoa, ez? Testu inguru eleanitza, marko legala, euskararen egoera, tokian tokiko, ez? Errealitatera hurbilpena. Bueno, hori jakintzei buruz. Eta azken atalean, metodologian, ez, ze agertu zen metodologia aktiboa, kritikoa eta induktiboa, ez, garatu nahi genuen, ikasleak euren ikaskuntzaren protagonistak bihurtuko dira, ez, egoera errealetan oinarritutakoa, esperimentala, parte hartzailea eta esploratzailea, ideia hauek ere gaur atera dira.
gero tokian tokiko egokitua eta malgua, ez? Azkenean ez da gauza bera egoera, ez dakit Azpeitiko egoera soziolinguistikoa edo Bilbokoa, ez? Lehen aipatu den bezala, erakargarria eta sorkuntzarekin lotuta, egon behar da metodologia hori, zeharkakoa eta intersekzionala, hori ere ba, agertu zen, ez da izan behar irakasgai bat, baizik eta irakasgai guztietan landu behar da soziolinguistika, modu desberrinetan eta ikuspegi desberrinetatik, dialogikoa, interakzio horretan ikasi behar dute ikasleek, eta gero hezkuntza komunitate osoari eragiten diona, hor ba, lehen aipatutakoa modu holistikoan edo ez, landu behar dela. Hezkuntza komunitate horretan dauden eragile guztiek rol bat eduki behar dute. Eta bueno, hori da, labur-labur, txosten horretan, edo bai ziriborro horretan agertzen dena. Eta gero, ba, urrengo pausuak zeintzuk dien, ba, txostena bukatuko dugu, kontraste fasera pasatuko gara, eta horre ongo da aukera bat ba, adituek eta arituek eta irakaslek, eta ziriborroa ba, lantzeko eta ekarpenak egiteko. Eta gero, udazkenean hasiko gara lantaldea osatzen, ja programazio faseari begira. Hor, programazioa diseinatuko da, ba, mailakatze lan hori egingo da, nola gauzatu, nola txertatu hau ikastetxe bakoitzean, ez, hor, hezkuntza proiektuetan nola, ze nor egongo den, ez, nortzuk horiek zehaztuko dira, ba hori, gauzatzeko, ez, prozesu hori irudikatuko dugu. Eta bueno, hori da oso azkar proiektu honetan lantzen ari garela eta non gauden orain. Eta listo.